kaixo denoi, eguerdion, astea aurrera dijoa eta aurrera dijoan bitartean, denbora ere aurrera dijoa, ja pare bat hilabete hemen hasiko nintzanetik, gutxien ezta? Txorienen ja bilabete denbora azkar pasatzen da. Azkar doa, Azkar dijoa denbora, azkar dijoa astea, eta gaur aste artean, guk erabakitzen dugun errezeta bat izango da, eta kasu honetan nik berezitasun bezalaxe, hemengo hauxe ekarri dut. Oskailuan astutako limoiak, horrek niri gehatzen zaitan atzekaldian lehorra gehatzen die. Izan leike, bai oso gertu ibilizara, baino ez dut, Oskailutik ekarri, Turkiatik ekarri ditut, egia esan nik ez dut inoiz kozinatu lomia deitzen zaio, lomi bezala ezagutzen dira, bat ketua eta bestea ketu gabe. Limoi usain pilo badauka. Horrela usainduta ezain beste baino, hausten duzunean, barruan dazkan azidu guztiak kriston usain ateratzen dute, eta horrekin kozinatuko dut, zer, kasu honetan, oilaskoa. Egingo dut, gixatu moduko bat, barazkiekin, saldarekin, eta noski, gero egingo diot, jogur saltsa bat, lomiarekin, beraz, gaur, oilaskoa protagonista, baino noski, lomia ere. Bueno, ondo. Ni, behitu, ni hain urrutien aizun, baina krepak esan zituz, ez? Bretainara jute mazate, han galetak dauzkete. Direla krep gaziak, gozoak ere badu, normalen gaziak, eta ingo duelako krep berezi bat, harto beltze irinarekin indakoa, eta kompletoa ero osoa deitzen diotena, darabala, gazta, urdai espiko egozia, eta arrautza hori krep batean sartuta, ezin da gaizki atera, ezerrez. Zuek edatu zaitezte gurekin, osagai berri bat ezagutuko duzue, errezetako oso bat, eta gero, betiko du, beste errezeta klasiko batekin gure zabela. Beraz, lehenengo errezeta ikusteko, begira. Oilaskoa lapiko batean gorritu eta gorde. Lapiko berean barazkia kozinatu eta espeziak gehitu. Oilasko zatia sartu, salda bota eta irakiten utzi ondo egosita geratu arte. Lomi saltsa prestatzeko jogur naturala, lomi eotua, kumino eotua eta baratxuri birrinduarekin nahastu. Ondoren limoizuku freskoa eta oliba olioa gehitu. Amaitzeko ur hotza bota testura doitzeko. Zigor, nik gaur, gauza desente dauket, denbora eramango dit, beraz. Hasiko naiz ja, oilasko salda prest, ingo detena da, berotu. Urrengo pausua izango da. Hemen ikusten duzu, oilaskoa osorik ekarri dut, beraz, atalak ateako dizkiot, hau da. Hegalak, hankak eta haragi guztia ikusten detenez gehiegi da oilasko oso bat hemen prestatzeko, orduan ingo detena da erdia. Beste erdia geroko edo etxerako eramango dut eta etxean prestatuko dut. Orduan atalak kenduko dizkiot, olioa berotuko dut eta gorritzen hasiko naiz. Ondoren hementxe bertan egingo detena da atera eta barazkiekin jarraituko dut. Oso ondo. Bani jendeari lomia, ez dakit, egin behar dizun holan txorianean behin, holako lomiaren inguruko galdera batzu, eta eta jentea holan pixkat jartzeko kontestuan, ikasten duten zer dan, eta ikusten duzu, ematen du, eta lehen bromatan esan du, baina horren itxura dauka, inoiz ez zaizue gertatuan, oskailuan, astuta geratu zaizuen limoi bat, erolareina donan ximurra eta hori geratzen dela. Azkenean, hau hori da, ez? Dira, limoiakin, limakin normalian egiten diren, bertako limoi berezi batekin egiten den, hartu lehenengo gatzuretan, holako gatzuretan egosi egiten dituzte, eta gero lehortzen uzten dituzte. Eta oso kontzentratua geratzen den zerbait da. Badago enpresa bat, interneten ibilin behiratzen, hemen lortzea badagoela, eta Espainian omen dago enpresa bat, beraiek egiten dutena, eta saltzen dituzte 3 formatu desberdinetan. Bat horrela osorik, gero saltzen dute baita hautzean, hau da, eotuta, eta gero norberak botatzeko nahi izan ezkero haragiari, arraiari ero, eta gero baita pototan, xerratan moztuta. Eta xerratan, beraiek gomendiok emante izkizute, xerratako hori hartzen duzu, ura, badago jentia, ura, utza, ez zaiola gustatzen. Urre botella bat oskailuan ere gordetzen duzu, olako xerra pare batekin, eta kriston ikutu ematen diote, ur horri erateko, eta gero erabelian duzu, beste hainbat errezetatan eta gomendiok eta ematen dizkizute. Ondo da web horri hori eta interesgarria iruditu zain.
nik produktu hau enuen ezagutzen bat ere. Egia esan da, gauzat, netzago berria dana, ezagutzen nuen Marruekosen bai iken dituzte honek limoia lehengo gatzetan da jarri, eta ero konserban saltzen dituztena, horre hartzituta dagoena, eta hor asko erabiltzen da. Nahi nuen egin egun batean txorienen hori, baina denbora eramaten duenez. Gutxi ikusten dira, ez da? Eta gure gastronomian edo, bintzat, Euskal Herriko gastronomian eta horrela oso gutxi. Bai, nik aurkitu izan dut guk gure etxe onduan badaukagu lako halal arategi, bai? Abia, bai, hor igual. Bai, arabiarra dira bere, oso jatorra gaina, eta han, holako arkume ero nahi dudanean, arkumea beraiek pila saltzen dute, eta arkume xeatua beraiek saltzen duten, edo zulako errezeta arabiar bat, ero turkiarrak eroitea, han arkume asko erabiltzen da, eta olako eta ondo goten da, eta han aurkitu izan ditut beste limoi horiek. Honek ez, nik lomia lehenengo aldiak usten nuela, eta, bueno, gaur dastatuko dugu, eta azkenien, saporea emateko erabiltzen da, gehien bat, saltza bati ero zulatuta sartzen baduzu saltza batean, saltza horrik, limoi ikutu berezi bat ematen dio, eta bada, zerbait oso kontzentratua. Bai, dia, hemen, zuk zigor, negoen mazu egin proba, usaindu horrela, hautsi, zapaldu, eta gero probatu. Ikusiko duzu? Baina. Igual, gogorra daude, ez da? Hore. Intxerra bezalaxe. Nik, intxarra bakizula puskatzen joa, holan jartzen dut da! Baina, hau, eta zailo, ostra, bitu, zulotxo bat indio. Zulotxo batekin, kristona, eta zailo. Zen usaila daukan. Zerena? Ambientadorian. Ambientadorian, bai, kriston usaila dauke, Hau kotxean zitzilek jarri behar dut olain, txak, eta, holan, nire puskerrak eta disimulatzeko pixat, baina usai oso goxua dauka, benetan, Bueno, bitu, paparrak orde barritxuzu notan, nik daukan lagun bat, nola ditzen lau, azte batch cooking, ero. Batch cooking da, azte guztirako kozinatzen. Hau da, egun batian hartu, eta denbora daukazula, igandia. Venga, igande goizan netzako hartzen dut. Zu mesatara jotez da, nik hartzen dut igande goizan netzako, kozinatzeko eta azte guztirako jana egiten dut. Bueno, honen teoria berak hartzen du oiasko paparrak eta egosi egiten ditu. Eta gero, esaten du, zigor, baiez, aurrera hartzen dut denbora pila, lehenko eta behin. Egozten dut barazki ezberdinekin oiasko papar hori, ez? Salda hori, horti lortzen duan salda hori, gero salda moduan erabiltzen dut, saltza egiteko, ero fideo sopa bat egiteko, erolako zerbait. Eta gero oiasko hori egosita daukat, papar hori egosita daukat, eta horrekin gauza pila bat inalditut. Eki ditut kroketak. Hau da, kroketak egiten du bexamel bat, oiasko egosi hori botatzen diet, eta kroketak egiten. Egiten ditut wrap. Ero, burritoak. Burritoak edo. Horrelako edozer hartu, egosita daukat, bakarrekin behar dudana moztu eta betegarri moduan beste barazki batzuekin batera hor jartzeko. Txesar ensalada bat. Ensaladati botatzeko proteina pixka bat. Laukitxo eta mozten dut, ensaladati botatzen diet. Ez da, holako, berak idea pila bat eta nik ez dut. Baina egosita, tristura pixka destizu baten. Eintzazu saltzan, frigitu zazu oiasko papar hori. Eintzazu, ez dakit ogi birrindutik pasata eta sartainan pla, eta, bueno, ez da ideia txarra, nahi dut esan. Baina, bueno, berak horrekin, usaten du, nik hor daukat, kozinatuta dago, gaina orduan egun batzuk gehiago irauten dizkit, eta behin kozinatuta dago, irten bide ezberdinak. Hor gordetzen dut, ondo estalita ero taper batean, eta gero, bueno, erabiltzen juten, naiz? Eta, bueno, erosten dizu, ez da idea txarra, batez ere salda iten duzulako, eta salda horrekin gero bintzat, aprobetxatu iten duzu. Zigor, nik ja hemen txeatera, oiasko guztia, zurrak aprobetxatu ditzazken nosmi salda bat egiteko. Hemen egin dudan salda, aurretikan aprobetxatu ditudan ezurrekin egin dut. Gero hemen atera ditut bi atalauek, galak eta hankak hemen dauzket, eta iruditzen zait gehiegi dala hemen egiteko. Orduan ningo detena da, erdia eta erdia hartuko dut. Hanka bat, gala bat, eta papar bat. Eta hau erabiliko dut beste egun batean edo gero etxean egiteko, bale? Oso ondo. Ningo dut txikitu, hemen gorritu, horretarako olioa barrura, bale? Eta gaurko gizonek izango ditu desente espezia, hau da. Ekusitan hundi datorren, Hori da. Eta egia da, lomiak eta limoiak emango diola bere nortasuna oiaskoari. Orduan, ondo gorritu, ondo berotu, eta venga, atalak barrura. Oso ondo. Zer zara oiaskoan, papar salero izter zale? Ez, beti iztar zalea.
iztar zalia. Egia da, beti paparra izaten dala normalean lehorragoa. Orduan, aukera emate balin badazu, erabakitzeko beti juten naiz iztarretara. Paparra egia esan, hori, ni frantxan egin da ere, bueno, janen aldut, baina nik hauke, ez dakit, paparra xamurra aldera jateko, olako irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasata, erosi aldizut, gazta eta urdai aspiko pixka bat barruan sartuta, horrela ere bai, baina gero labean erreta, guk nik etxean ohitura handia dugu, labean erreta oiaskoa jateko, eta aukeran labean erreta eta beti iztarrak eta askor goxago, eta txingarretan, ez? Parrilla da lagunak inda juten aitzena, nik gustatzen jentia paparra eroste dola, paparra, iztar bat, erosi zazu iztar bat, ezur gabe dagoena horietakoa, ez? Aurra daude eta ezurrak ez dira, arraian. Egia, igual, gimnasioa juten diran jendiak eta horrela, igual, gantz gutxigo duenez eta proteina gehiago duenez, hori erabakitzen dutela. Baina ni ez, nik nahiago beti iztarra, hori normalia, Bueno, zula zer, izaten dalako. Jende horrendako, Upside Foods enpresak garatu du horrelako arrautzaren, oiasko baten arrautza hartu du, hango zelulak atala ditu, eta aragia lortu dut, Hau da, oiaskorik erabili gabe, oiasko aragia egiten hasi dira estatu batuetan. Esan dakoa, zelula batzuk hartzen dituzte, gero horrik gehitzen diote proteina batzuk, azukrea, ura, likidoak eta, bueno, ikusten da, nik bideo bat ikusi dut, makina baten sartzen da, odi pila bat enpresa dauzka, odi hoietatik juten da, eta ero beste toki baten aragia, oiasko aragia, atara egiten da. Ez dakit, etorkizunean hori jango dugu, espero dute, zer. Bere, esate dute, hor, oiaskorik ez duzu hil behar, nutrizionalki funtzioen zuzena, ez dago inungo gaixotasunik ere ez daukate, garbia izango da, ez nau gehiagik erakartzen. Gauza gaina notizia pilo bat ateratzen dira, da daudela orain enpresa batzuk non bakarrik nutrizioaren aspektuan edo oinarritzen dira, eta igual bakarrik pastilla batzuk eta horrela asaltzen dituzten, hor dauden kaloria nahikoak, mineral, vitamina guztiak, eta edo pastilla batekin edo edari batekin ja bizi zaitezkeen. Hau da, nik ez dut ikusten hori horrela izan behar denik, eta bestelak ere gure gastronomia eta dena galdu egingo litzake, ez da? Zuk imaginatu, tristura, hori bai tristura. Bikote norbaitekin hasi ateatzen, lagun bat, eta zure aurreneko zitan, eta kaixo, enamango zaitut afaltzera, zure nere etxera gonbidatzen zaitut, eta amaian belatxo batzuk, dana jarrilla eta ez daizet, eta pilula bat pater gainean. Hori jan, eta hemen daukazu marmitakoa, hau da, marmitakoa eta bigarrena atarako izu, eta gu izango da azpizuna Wellington erara, eta hori ere olako pastillatxo batekin, eta jan da, ze polilla, ze tristura, zigo, ze tristura. Eta postria atzoko magaren nago ditu. Mesedes. Espero hori ez etortu. Bueno, etorriko da. Baina badator. Baina badator, nik usten dut, lau pertsonantzeko. Ez? Nahiko nuke, nik usten dut jendiak pentsatzen dula, eta jatiak disfrutatu egiten dugula jaten. Niri neuri, ez diot esaten nire izebari, nire amonari, ero nire aitari, oindala 50 urte, ero oindala 40 urte esango banion, ez, pizza orea egin da erosiko dugu. Patata tortillak egin da erosiko ditugu. Letxuga paketetan garbi erosiko du. Nik hori esango banitzen, ni neuri oindala, 50 urte, nuke sinistuko. Ni nuke sinisteko ezako nahi, bai zera. Juna hortik, isilik egon nahi. Baina hortik nik usten dut pastilla batera edo edariak ja Hau grabatuko da, eta hemendiko 50 urte. Nik gizakian sinisten dut, gizakian sinisten dut horrekan. Hemendiko 50 urte barra esango dute, begira Armintz gorrotzatik duela 50 ze urte, eta jarriko dituzte hola latako barre hoiak, inusentia ez da? Holan, txaloak, toskolas, eta, bueno, Armintz esaten, oindala, eta auskalo hemendiko 50 urte barru, egia da, kozinatuko dugula eta hori, baina, bueno, ez dakit, oin arategietaz hitz egin nahi dut. Azaldu zerrin behar duzuen, ze arate egina da, berdina da. Bida, oin egin detenena da,
izan da, gorritu, ja, atera ditut, eta hemen barazkiak kozinatuko ditut, bale? Ordu, nindetena da, ja, tipula, hemen dauzkadan piperrak, bai, piper berdea eta piper gorria ingo dutena da, garbituta daude, txikitu, barrura, kozinatu pixkanaka, eta ondoren tomate birrindua botako diot, bale? Ba, gixo baten, edozein, gixo egiten den modura, ez da hemen ezer ezberdina, eta listo, eta gero ingo dio dana da, hori, espezia batzuk bota, gure lomia bota, berezi izateko, eta listo, eta gero oiaskoak sartuko ditut barrua, atal guztiak, eta saldarekin beteko ditut, eta kozinatzen utziko ditut. Oso, ondo, arategi eta zehati nahi nuen itzen, gaur egun, ez dakit, hemen inoiz komentatu izan dugu. Arazo handia dago, arategiak izten ari dira, gero eta gehiago, gure herrietan ikusten ari gara, eta ez da, gaina kontua da, histori bat daukaten arategiak, 20 eta 10 urte lanean egon direnak, funtzionatzen dutenak, eta da, atzetik familiak ez duelako jarraitu, ez dutelako inora aurkitu, eta ez da, gaina, negozioak funtzionatzen zuten negozioak, itxi egin dira, hori da. Tolosan dauden behintzat arategiak eta horrela pilo bat funtzionatzen dute, baina nik uste igual ez da hola jendia jarraitu nahi dunak, baina berez funtzionatzen dute. Eta nik uste net arategiak buelta bat eman diotela eta gaur egun saltzen dute janaria, bosgarren gamako prestatuta da bazkariak. Gaur egongo arakinak, sukaldaria dira gehienak, sukaldaria dira. Eta nire egia da, ni jutan izen arategian, hemen aipatu izan dut, beraien erakusleioaren erdia, gutxienez, janari prestatu da, beste erdia prestatu, baina beti ara juten danak erosten du, janari ara gixeatu erosten du, gero gixau aiteko, solomoa, oiasko egalak eta erosten du, beraieko sinatzeko, eta gero denek, kapritxo moduan esate du, eta katxopo batzu jarri ziazu ero, sanjako batzuk ero, aragi bola batzu saltzan. Lehen da bizi bestia eta gero. Baina biak erosten dituzten, nahi dut esan, oraindik jentea ikusten dela kosinatzen duela. Eta pena dana da, hori eskaintza hori eginda, eta jakinda beharra dola, oraindik jendeak erosten duela, pila bat izten ari dira, eta hori, lehen esan dizua, negozioak funtzionatzen dutela. Ez dala zuk hasiko duzula, arategi bat hartuko duzula, eta zerotik hasiko zarela. Ez, zure bezeroak dauzkazu, gainera, normalean arakin hauek prest daude erakusteko beraien sekretu guztiak, arakina izateko lan oinarrizkoa ero, gutxi gora era gogoa eta baldin baukazu esaten dute, 6 bat hilabetean ero gutxi gora era ikasi alduzula, aragin mosketa ezberdinak, nola dauden, eta nola ez prestatu. Eta behar ditugula, ze bestela azkenen bukatuko daudenak supermerkatutara eta arrela joaten, eta erosketa guztiak han egiten, gaur egun ia asko hola egiten dutela, eta bai aragiren, arraindegiak, frutadendak. Hori, azkenen beraiek egiten dutena da, produktu gehiago, aukera gehiago dago, kalidadekoa, etxekoak, bertakoak, beti izaten dira edo ezagunak, edo bizilagunak, edo lagunak, edo hortxe dabiltzanak herrian, eta nik usten dut, behaiei ere bai. Harreman hori ez da galdu, azkenean zu juten zanean, juten zanean, da, ni asko eta guten, Bello, afari haukego gaur. Eta, bera, ez dut pentsatu nahi. Ja, eta berak laguntzen dizu. Berak laguntzen dizu. Jo, eta beraz dut, bitu, badaukat horrein, bitu, mikuita inoen, atzoa oso ondo dago, bitu, azinez froga egiten. Azinez egiten saltxitxoia. Bitu, a ber, eramantzazue saltxitxoi pixka frogatu. Eta hor daukat beia, bitu, behi xerrak, txuletarik ez daukat, baina daukat beia ondutako behi bat, xerrak unak, sapore dunak eta, oie, plantxan egite dituzu, eta fenomeno, venga, pam, erosten dizut. Hartu, eta horrekin etxea jotezan, eta berdina da, arrandegian, arategian, frutadendan, beraie baino gehiago inork ez daki, eta dudan bat ero badaukazue beti daude laguntzeko. Eta gaino, berarekin harremana izaten duzula, azkenen, eta erlazio bat izaten duzuela. Konfiantza bat da hola, berak esaten zuen nondikan datorren gauzak, nondikan ekarri ditu, nondikan ez, eta horixe. Bueno, nik hemen jaba arrazki guztiak sartu ditut, bai tipula, bai piper berdea, bai piper gorria, gauza gehiago falta zaizkit, bale? Adibidez, jengibrea hartuko dut, zatitxo bat sartuko diot ere, zati handi bat sartuko diot, zegero kendu ingo diot, bale? Halko genuke dena ondo birrindu eta dena nahastuta geratu, baina kasu honetan ikingo diotena da, zaporea emateko. Hori da, zaporea emateko, zatitxo bat sartu, gure espeziak barrura bota,
eta oilaskoa. Eta ondoren salda eta kozinatzen utziko dugu. Venga, banik behin lehen esan dizut hasieran zibar nuela txorianean behin jokua, baina oin hasiko dut, eta lehena nik uste dut ez duzula asmatuko. Bueno. Zuek agian bai adi egon bazarete gaurko saiora. Osa, nik ez baino besteak bai. Vale. Ze frutatatik lortzen da lumia? Anana, limoia, intxaurra, ero baratxuri beltza. Nik usainagatikan ja, bai, badagit. Era limoiatikan. Normalean lima edo izaten dira, lima txikiak, limoi txikiak, eta... Oso ondo adi egon zara armi. Bai, ez da? Bale, oin, hau zailagoa, sekule zara handik ibili. Zein eskualdetan erabiltzen da lumi edo limoi beltza? Latinoamerika, ekialde ertaina, erdialdeko Afrika, ero Europa ekialdea. Ekialde ertainan esango nuke, baina Europa ekialdea, zer da Europa ekialdea? Ze Turkia eta horrela, behintzat, alde horretan, ez? Kontsumitzen da. Armitz, ekialde ertaina, hombre, ez ka, bai, ez da, hortikan, inguru horretatik. Badu orain, june Turkiara hilea jartzera, bakiten baldun, lumia ekarri eta guk erosiko izkio. Dena, armitzek ez zuen jarri, Ez den behar, oraingoz behintzat ez dut behar. Nik esan izun jaionitzanean, hilearekin jaionitzan, Hau da, jaionitzan gaina 4 kilorekin eta dana hilez beteta. Beraz, eta dana galdu ditu. 4 kiloa galdu ditu, hile guztia galdu, geratu da 3 kilo terdian. Betxo, ni Mexiko neon itzenean noin kontatuko. Bueno, lomia barrura sartuko dut, hau osorik ere. Ze, bueno, pixka bat, hau txingo dut, hori bai, zaporri pixka bat emateko. Ba, baina, lehen zapalduta pixka. Bai, ez da. Betxo, hau ketua da lesan diazu, ez? Bai, hori da ketua. Eta hau osori, izke kriston usaina askatzen du, Baina da, limoi usaia, limoi osa kontzentratua bezalaxe, ba hori, gure gixoari kriston zaporea emango dio. Hori, barrura. Gero ingo detena da, espeziak ere barrura, eta zer gehiago, tomate birrindua botako diot, eta orain bai, oilaskoa. Barrura eta salda. Eta ja, prest. Oso ondo. Betxo, zaporeat ez dugu itzein. Badakizu azkenean, bueno, limoia tartean egonda. Hor, nundi jungo da. Baina, bueno. Lau, erantzun, ze zapore kombinantzen ditu lumiak. Gozoa eta gazia, mina eta gozoa, azidoa, mingotza eta lurtsua, eta gazia eta ketua. Azidoa, mingotxa... Hori, ez da? Ze esan dezuna, eta lurtsua bezala, hori, zapore eta usaintxua. Bai, nik hori ez diot hartu, baina, bueno, nik gaur egun nola esango lukete, umamiak. Umamiak dena hartzen umamia. Ez, espaldi, umamia zela, sabrosón. Ba, bai. Nera amak esaten moduen sabroso. Dana batia, ez da? Ba, baina hori da. Baina hori kontzeptu berria da. Gazi puntu bat, holan bizia, holan sabroso. Sabroso, gure txian holan esan da beti. Sabroso. Mira, umamiaren horrez, sabroso utziko dugu. Ez, baina egia da, dala kontzeptu berri bat berrezela, eta Japonian asko erabiltzen dana, eta... Zigarre zaporea deitzen diete gaur. Ez da? Gozoa, gazia, mingotxa, danak barrian sartuta daude. Vale, orduan, espezia zeintzu dia, hola, bota izu naske eta hau bete diozu, hori da, dana barrura, oilaskoa barrura, bai? Ingo detena da, salda ere barrura, bai? Eta orain, egosten utziko dut, beraz, momentutxo batean etorriko gara, eta falta zeidan bakarra izango da. Jogurrari espeziak botatzea, dana ondo nahastia, eta saltxa egitea. Okay. Bueno, zigor, ikuste duzu, Honeia beste tekstura badauke, beste itxura badauke, ondo kozinatuta geratu zaigu. Kriston usaina askatzen du honek, kriston zaporea dauke, seguru. Eta orain ingo detena da, ja saltxa. Orduan, nik indetena da, lomia hemen ondo txikitu. Baina zuek ikusteko kameran, nahi dut erditikan ireki, ikusteko nola dan barrutik, Bata eta beste. Bai. Vale? Ikusten dezu hementxe, nola geratzen dan barrutikan. Honek kriston usaina ateratzen du, eta hementxe barruan dauket bat zaporia emateko saltxari, eta orain egingo duten saltxa, indetena da erdia, eta erdia hemen dana ondo txikitu, eta hemen dazkadan osagai guztiak orain nahastu egingo ditut. Horretarako, jogur naturala, alde batetik. Bestetik, ze izango du? Lomi saltxa denez, limoia izan behar du, beraz. Limoi zukua, barrura. Limaren azala ere, barrura. Venga.
hor saltzen dituzte olako ongarriak asko, oiaskuari eta botateko ongarriak gautzak eta holan, oiaskuaren dago ongarria eta olako askok limoia izaten dute. Nire etxean oiaskua labian erratzen duanean, beti, limoi bat hartu erditik moztu, oiaskuai gainetik bota, eta ero barruan sartzen dio bat, eta bestea gainetik eta erretiluan kanpoan. Beste, baratxuri buru bat osori moztu, esan dako atal batzuk inguruan, oiaskoan erdian, inguruan da bestea barrura ere bai. Eta gure etxean oiaskoa holan iten da, eta beti likido pixkat. Ura, salda, ardo txurioa bota aldiozue, baina labera sartzen duzuen edozein haragi likidoa behar du, likido pixka bat, bestela lehorra geratzen dira. Eta lomi saltxak ze behar du? Lomia, ere? Beraz, lomia barrura! Letxe, beldurria! Eta hemen espaukazue lomia espaukazue, esan dakoa. Limoiarekin ere ederkidikoa. Bai, ondo eratzen da. Osea, azkenean hori da, limoi kontzentratua da. Bai, limoi kontzentratua eta... Baina batez lehorra eta, gaina honek nik ustean dut tekstura pixkatxo bat emango diola, eta gure dagoen sartzen danen, eske hor dana eksplotatuko zaigu, dena zaporez biluko zaigu hau guztia, eta hori bai, pixka bat. Baratxuria botako dio. Granolari bota behar diozu, hemen jogur, ni postrea bestatzen nuen. Hau badak ez, Turkian eta kebaparekin jaten dan jogur saltxa, oso antzekoa, kasu honetan, limoiarekin. Hemen, nola da, honek kebapak eta, bakiguan Turkialdetik eta dozela, baina kebap ona nahi baduzu jan, eta pila bakizuna duen, Alemania. Alemania jote zatean hiriburuetara, eta han kebapap daude, ostikoka, toki guztietan, eta oso ondo jaten da horietan, nik onartzen dut kebab salea bana izela, eta gustatzen zaitu izan hemen kebapera jonda. Eta kebab saltxa, jogurraren saltxa, pikante salean, pikantea eta bai, jogur, bai, oiaskoa ero arkumea, biak, banazkiak, bai. Eta horrein ur pixkatxo bat botako diot, ja tekstura pixka bat lehuntzeko, eta nik honekin ja nire saltxa pres daukat, ikusten dut oiaskoa ere bere puntuan dagoela, beraz, platertxo bat, ateratzen bali madidazu. Handia, zatarako izkutero zer. Eldurri gabe, atera, hemen bapo gehatuko behata. Saltza ze jungo, aldamenean, ero holan aparte? Eta ero norbera botatzeko, nola? Nik ez da galdetu iten dute? Nik gainetik bota behar nion. Bale, pikai. Horrela saltxa mundu guztia jango du, bai edo bai. Baina egia da, aukera ona da, ondoan jartze balin badezu, eta, gustatze balin bazaizu botatzen diozu, eta ez balin bazaizu gustatzen, zu ez bota. Nik hori, nire jatetxean lan egiten nuen nagusiarekin izaten genuen. Diskusio hori nik baite genduenean, ez? Azpizuna Roqueferrera, ero azpizuna piperbeltzerara, ero lan, ez? Zuzer zeinak, ondoan jartzen zen da, ero? Bai, nintzen esaten, hobeto aldamenean, da ez gainetik. Eta egia da, eskatu duenak, azpizun bat, Roqueferrera da, nahi duelako Roqueferrarekin. Baina ni hor beti esan, baina beti norbaitekin banatze balen badezu, beste pertsonak igual ez du nahi Roqueforrarekin, eta egia da, dastatzeko behintzat. Baina, nik hemen txepres daukatu, koiera bat hartuko dut, ondo zerbitzatzeko, eta hemen beldurri gabe, iztarra noski, mentxe, saltxa beldurri gabe. Hemen esan behar dugu hor, ari dienak experimentatzen, eta aragi ateratzen hau sintetikoa eta hortik, aldala iztarran atala ateratzeko. Beti, paparra ez atera, bale? Eintzazue iztarran itxurakin dana eta xamurra iztarra bezala. Hor, konparaketa bat egiten dute, horren bideo hortan, juten da tipo bat, fabrika honetara, eta ikusten dut, eta zer aztaltzen dute, bi hamburguesa bat, oiasko arageekin, baina kasa, agertzen da, hamburguesa horiek dana, oiasko hamburguesa barrukoa dela euskalo zer gehiago bota, eta ero bestea indakoa oiasko sintetiko honekin ero. Bia berdina dira. Berdina dira, bat ez da oiasko eta bestia ez da. Eta hori bai, gainetik hemen dauket perrexil edatua eta martorria edatua, biak batia, bale? Bueno, gure platera ja, honekin, preste dongo litzake. Eta hementxe, nire oiaskoa lomiera da. Lomiera da, zemuz. Hola ondo, ezta? Hola. Ederki. Bueno, saltza eta guzti. Bueno, niko oiasko lehenko ezer gabe. Saltzarekin, hemen jabe, zaporea usaia botatzen zuen, Bai. Ondo goxita gelditu, gaina ez dago bat ere lehorra. Fenomeno. Saltzarekin oso ondo geratzen da. Egia da, hau guztiak hartzen dizula, ez? Zaporiak,
Danak betetze dizu. Bigarren platea ez dio zaporek hartuko, arrenitz. Hau janda gero. Ur baso bat eta urrengora. Ointxe gatoz. Zuetako inor, Bretainara inoiz jun bada, han krepeak ez dauzkate, han galetak dauzkate, eta galetak ezberdintasun asko dauzkate, itxura oso antzekoa da, baina ikusiko zuen, ingo du horako, guretzako, gure artean, inor Bretainako ez da ongor bestaldean da, krep gazi batzuk, urdai azpikoarekin, arrautzarekin da gaztarekin beteta. Ondo, ez da? Horrela. Arrautza bat irabiatu eta horra gatz pixka bat, irina gehitu eta ondo nahasi. Urrotzak gehitzen hasiko gara eta krema lodiba lortzen dugunean, ordu erdiz oskailuan pausatzen utziko du. Sartagi bat gurinarekin igurtzi eta krepeak bertan egin. Egin da denean sartaian jarri bat, arrautza gorringoa erdian jarri, zuringoa banatu denean zehar, gero gazta zabaldu, urdai azpiko egozia, eta zuringoa inda dagoenean da gazta urtuta, lauki itxura eman eta atera later batetara. Bueno, gure galetak egiteko, azkenean ingo dut, Japoniar egiten duten moduan, hau, beraien tempura, ez? Hemen ur hotz-hotza daukat, izotzarekin jarrita, izotzekin, eta ona gehituko dut. Eta azkenean, bueno, galetak badira, ez? Tempura bezala hor, geruza bat, ez? Geratzen dana, zerbait biltzen bari, guk, talo batzuk ingo ditu, talo fin batzuk, eta horiek izango dute, horrelako, gainean jartzen dugu, han juten zaite, eta daude oiaskoarekin, barringorriekin, gaztarekin, betegarri pila bat. Eta berezitasuna, hau, arto beltz, irina, erderaz trigo sarrazeno deitzen dena, hemen gehituko du, eta gero urrotza botatzen jongo gara, gaz pixka bat, eta gure orea prest. Arto beltza ez dela artoetik etorri den irina, Zenik ezagutzen den hemen ekotalo edo sortutako enpresa batian, beraiek arto beltza erabiltzen dutela. Baina artoa, baina artoa, eta beltz kolorekoa, Beraz, ez du zer ikusirik, eta egia da, biak irinak dilela, baina kasu honetan glutenik gabe artoa bezalaxe, baina ez dator artotik, baizik eta beste famili batetik dator. Eta lehen esan duzu, tempurarekin zer ikusi handia duela, edo oso antzekoak direna, normalian tempurak beste osagai bat edo inguratzen du, estaltzen du, eta dana frigitu egiten da, ezberdintasuna hementxe izango da. Hori alde batetikan, zartagian pasako dugula, eta krep moduan geratuko dela. Eta ondoren sartuko ditugu barruan osagaia. Kasu honetan, kompletoa dana. Hau da, kompletoa edo osoa dana izaten da gazta, urdai azpikoa, eta arrautzarekin. Ez da, mixtoa arrautzarekin esan genezake adibidez. Dagoen sandwich onena. Simpleena, baino onena. Ia esan, danatatek handauke, eta goxu kelitzen da, seguru. Niri amak afaltzeko egiten zidan sandwicha, adibidez. Niriak hartu dute oin bizioa hori, ogitarteko moduan, astean behin jarri behar diet, sandwicha, sartaiti pasata, arrautza gabe. Hoxe bakarri falta da hartu, eta arratzaldetan horrela astea, ja. Ezpeak etxean badazkezu arrautzak. Amak uste bali madizue ez da? Bai, arratzalde. Hartu dezakezuela? Ez teuko arazoi garrantzaldetik, baina, uste dut egunero dozen erdi izin dela. Neurrian hartu behar dira horri. Nik entzuna daude, ona diala, eta egunero arrautzak hartzea ere, haizu. Beste gauza batzuk hartzea baino, obia bada. Beste gauza bada frigituta hartzea, olioarekin hartzea, koipe edo gantza askorekin hartzea, baino berez arrautzak, haizu. Bere neurrian eta horrela hartzea, ondo dago, Nik hemen... Jendia ez beldurtzeko. Honi nire gustatzen zait, oskailuan ordu erdi ustea eta gorputz pixka bat hartzea. Hidratatu egiten da irina, eta hobeto geratuko litzaigu. Baina, eskara ibiliko hemen oin hartu eta ordu erdi aldatuta ez. Ingo guna, berdin aldalako. Gurina igurtziko dugu sartai bat, eta badakizu, galetak egiten dituzunean, edo krepak egiten dituzunean, lehengoa sukaldari antzako. Ez da jaten. Zegatik, lehenengo izaten da gurina irekitzeko sartaian eta gaina oso koipetsua eta ez da jaten normalen. Beti lehenengoa
bota esatea gaizki da. Ni jan iten dut, baina egia da probatu egin behar dela, eta eta gaz puntua hor hartzen diozu. Baina lehenengoa ez da jaten, eta ikusiko zuen, ez dela polita geratzen, koipetxu geratzen dela. Eta galerataz hitz egiten ari garela, zuta dakizu errenterian, bizi ziren biztanlei, gaietagileak deitzen zitzaiela. Hori? Gaietagileak. Ze zegoen, 19. mende, 20. mendea inguruan, enpresa handi bat, non gaietak egiten zituzten. Eta Espaini guztian saltzen dituzten, kriston industria bihurtu zen, ekonomia aldetikan, herrian zan enpresarik handiena eta langile pilo bat zituenak. Horrexegatikan oso ezaguna zen enpresa hori, gaietak egiten zituztelako, eta errenteriako biztanlei gaietagileak deitzen zitzaien. Gero hortikan urtetara, egia da, enpresa hori itxi egin zala, baino oraindikan izena geratu zitzaien, eta ziren gaietagileak. Maria gaietak ero, ziela famatuak orkuak. Hori da. Ja, egia da, itxi egin zala eta horrela, baino, oraindikan norbaitek edo gaietagileak deitu behar badakiten nondikan datorren izena. Eneuken entzun da sekula horrela ditzen zitzaien, eta errenteriko laguna, euskatean, Madalen eta inoiz agertu izan gara handik, bueltatxun bat, ematen bizkaitarra gara, baina jaionak nun dauden badakigu eta mugitzen izan gara. Bueno, lehenengoarekin kontuatu naiz, oraindik loditxo dauela, orduan ur pixkat gehiago bota diot, eta honekin azkenean hemen krepak ero galetak egiten ditugunean, garrantzitsua da alden eta finen aideko. Beraiek, euskate olako bakizu burnizko plantxa batzuk, ez daukatela hemen gu bezala altzauta, eta horrelako pala berezi bat, zeinekin botatzen du pixat, eta ero ireki egiten dute denian, oinarri guztian zehar, eta fin usten dute. Bueno, guk olakorik ez daukau, behar ere ez, azkenean moldatu algara, baina, ikusten bau, lodia dagoela krema, likido pixkat bota, ondo irekitzen nahi dugu, eta esan dagoa, lehengoa, ez da inorentzako. Ez nik, ez armintzak ez inork ez du jango, hau, kanpora. Nik Apple strudela egin nuenean, eta geruza ere oso fin bat egin behar nuenean, esan zenean horren azpitikan irakurtzeko egon behartzuela. Bueno, hainbesterako... Kasu honetan, krepaen azpitik ere irakurri egin behar da. Hau da, liburu bat jartzen bali madugu atzian, hain fin egon behar doi xerrak non irakurri daiteken, edo ez hainbeste. Segun nori irakurtzen diozun, beharko luke horrela egon. Gu eskar, holan eskara jarriko, baina bai, aldan eta finena, eta gero hemen, jun botatzen, eta estaltzen. Hemen ikusiko zuen, zulotxo batzuk hasiko diela egiten, zulotxoak egiten diren einean, horrek esan nahi du, bestaldetik egiten ari dela, eta gero, denean dodenean zuloak, minutu bat baino gutxo. Buelta emango dio, eta bestaldea, Eta oraindik lodi dago. Badao tresnatxo bat, egurrezko tresna bat, non laguntzen dizun dana, pala hori, pala bat bezalaxea, ondo zabaltzen, geruza fin bat lortzen, ze, eskuz botatzen bari madazu, edo oso trebea zara, ala bestela, igual eskina batzuetan, oraindikan eta lodigo geratuko zaizu, beste batzuetan finago, eta horretarako da, laguntzeko, dana, berdin geratzen, oso homogeno geratzen, eta alde guztiak, berdin kozinatzen. Ze, lodigoa bali bado alde batian, beste batian baino, kozinatuko da lehenago fina dana, lodia dana baino. Eta hemen entzun duzu, sukaldariak zer esaten duen beti, lehengo biak ez dira jan behar inoiz ez. Ez die inorentzako, lehengo biak dira jakiteko ze lodiera eman behar dugu. Orduen, eskatzen dizuen ura bota behar da. Nik saltzen dizuen modu batera, baina gero berriro ere saldu behar badizuet, beste zerbait esango dizuet. Orduen, alako baten hartuko dio, ointxe, oin irikitzen da, bota diotura, desente, eta, finxago, eta oin, zabalera guztian, eta asmoa da, ingo ditugu horrelako krep batzuk. Ja, dauzkadenean, 4-5, asmoa da, behin egin da dagoena, saltaian jarri berriro, arrautza bat ingo duna kraskatu zuringoa zabaldu egiten da danean, batzuk egite dute katilu batera, gorringoa erdian jarri, zuringoa pixka bat olan, ez da arrotu behar, baina pixka apurtu esaten dana, zabaldu hori guztien zehar, eta gero, gazta urdai azpikoa. Eta gero hemen iten dolako karratu bat, hemen iskinakona, baina erdia ikusin behar da. Baina karratua geratu behar da. Ikusin behar da, erdian gorringoa, ikusi behar da, gazta urdai azpiko egosia ikusi behar da, eta alako baten, sukaldari txiki honek garrapatuko dio puntua, eta lortuko du, krep desente batzuk, zuentzako egitea. Hauek ez ditugu botako, arbintzaketan izango ditu. Ez, hori inoiz, ointxe bat.
Bueno, hemen ekipokoa bakuz esan duten. Makillajera joan behar ginela, pizarrakin horrela niri jarri. 3 egun beranduago, azkenean lortu du hemen batzuk egitea. Exagera. Mesedez. Bueno, esan dakoa, hemen batzuk inditut. Eta oin. Hartuko dugu. Txak. Gutxo ere, bai, zuringoa panatu ingo dugu. Kanpoan egite balma da eta gero gainean jartze balma dugu, zemuz. Zein egin, kanpoan? Arrautzak. Adibidez, Kanpoan egin, eta frijitu eta gero gainean. Balioko luke? Jene zepa. Lazkena zepa. Ez zakit? Ui. Hazen duda, ba etzekiat, nik etzekiat. Originala hola xeda. Originala nik horrela, eta egia nik hau han bertan janda daukadala, eta ikusten zu hemen, ja zuringoa nola zelan kosinatzen pixkanaka, eta ingo diguna da, oin, zer da nama osoak? Gazta. Gazta, jarriko dio. Inguru guztien zehar, gero, urdai espiko egosi pixka bat, eta ero bildu ingo dugu. Eta tauka beste holan misterio. Hemen badaki nire semiak esango, aita horri txokolate eta ur krema bota, eta gero banana zatitxo batzuk. Bueno, egia da, hauek erabili daitezkeela gozoaren zate, ere. Bai. Naiz eta azukrerik ez izan oreak, barruan txokolatia, mermelada edo zer gauza jartze balin badidozu, ere ederto dijoa. Orduan, platera zein izan leke lehen da biziau, eta ondoren erabilik krepa haue postria egiteko. Bai. Eta oin bitu, a ber, hemen bildu... Horain bai, oain itxi, baino karratua geratu da zaigu. Hau, honek hartzen da, eta ikusi duzu, ja zuringoa pixkanaka egiten doa, gazta alekeze galdetzen du gazta batik, gazta azpian dago, pila bota dio, eta gatza ez du behar, gatzik ez du behar, ze azkenean, bueno, hartu dudan gaztan, naita hartu dut estra gazia, jo, lengunean... Eta unai ezpikoak ere badula. Ikusi ze bideo pasasi guten? Agertzen dira kuadriako batzuk, arroza egiten, txoko batean. Eta batek hartzen du sukaldariak, hartzen du koiara bat, gatzez betetzen du erdia, eta ero, saldan sartzen du, eta desegin iten du gatza. Eta beste bati ematen dio. Arbitz, torri, probatu gatzia ze modu da. Ostra, gazi, gazi. Eta gero beste guztik saltxatik probatzen, eta denak ez ondo, ez da. Baina, malaletxia behar da, hartu bai, koiera, bete eta disolbatzen duan da. Probatu zakauta. Kuadria ningo dezu, seguru. Ez zeate oso urruti biliko hortaz. Ez, almintz. Baina ideia eman didatu. Ez dut egin orain arte. Nik uste dut oain ja harrapatu dizutela, Bueno, lasa, txorien ez dut ikusten. Lanian dauden, kuadriakoak. Ez dut problemat. Bueno, hemen, ikuste duzu, pixkanaka ja gazta urtzen hasi da hemen. Eta, bueno, arrautzan zuringoa egin dago. Gorringoa gutxi inda jatera ohituta gaude. Eta hobeto gainera. Eta hobeto dago. Eta alize gatzan edo nero botatzea? Salt bae bezala xeza. Botako du holan friki haue moduan da, bueno, hemen txe, hau. Amarekoa. Holan, atarako du. Eta momentu batean, hemen daukazue gure galet osoa. Bueno, a ver, gortxatek hau labana, sardeskak... Hau nola jaten da? Sardeskarekin eta... Bai. Edo eskun. Eskuarekin eta horrela ez. Krepak eta horrela eskutan eramaten ditugu, hauek ez. Hau elegante. Elegantini. Bello, bizkarra artez, beti, telebistari begira. Venga. Hori niri, japones batek erakutsi zean, japoniar batek, suberoan lanean nagoela. Zu pentsatu lanean guk egiten du lan holan. Bai. Okerri indana, eta ez zu pentsatu telebista zure aurrean da. Eta hau, oindala, 30 urte erakutsi ziaten, Pentsatu telebista zure aurrean dagoela. Beti aurrera begiratu. Pentsatu, bakarrik pentsatu. Pentsatu bakarrik. Begiratu. Dastatu. Irripare emarmetz? Normandian nago da maten. Très bon, Très bon. Yo soy très bon. Merci. A ver, kombinazio hau, arrautza, urdaiazpikoa eta gazta, sekulo estateatzen gaizki, gaur egin dugu, bi osai berri zaute ditugu, lumiko limoiak eta horko espezie guztik, eta erreza dela, gertukoa, hori da. Lagunok, eskarrik asko. Merci. Gerarte, agur.